Bilboko alkate gaia. Ez dugu errezeta magikorik. Talde bikaina eta lanerako goga bai ordea. Herritarrek herri programa osatzerakoan zer nolako zizurkin nahi duten adierazi digute. Eta horren alde egingo dugu lan. Bigarrena. Udala gaur egungo itxikeriatik argitara aterako dugu. Kudeak eta gardena izango dugu. Herritarrak egiten ari garenaren jakinaren gainean izango dira. Bildun ez dugu denok berdin pentsatzen, baina denok zizurkilen alde pentsatzen dugu. Jose Manuel Eizagirre alternatibako kidea eta zerrandako laugarrena. Zizurkilen alde